bakarrik behar diat epaile gurena. Ez hortz eta esari amaitzea dena, ez hortz eta esari amaitzea dena, ez hortz eta esari amaitzea dena. Sustrai, bertxotan aizaten bitarten Andoniri ez ditutzi, baina arnasa hartzea de libre da, Eta hortako zatozte, Unai, Alaia, Maialen eta Iker. Bueno, kompletarako. ETB-ko 4 kazetari, zeate. Lehengo asteen beroa dela eta albistegi ia guztie kontu horrekin bete zenuten. Eta gaurkorako euria iragarrita zegoela eta berriro ere aurreko asten jontzineten leku berera juteko. Eskatu dizuete. Lehengo asteko leku beren zaudete, lehengo asten eguzkitan eta berotan, eta gaurko hontan bakoitzak esango dezue. Iker, Hondartzara bidali haute. Maialen, Tuterara. Alaia, Hernioko gurutzera. Eta Unai, Merkatal Zentru batera. Iker Hondartzara, Maialen Tuteran, Alaia Hernioko gurutzen eta Unai Merkatal Zentru baten. Konexioa baino 10 minutu lehenago zuen arteko harik irikita daude eta hizketan aizeate. Joandan asteko beroarekin, ia gureak akabo, 7 bat egun pasa dira eta oraindik izarditan nago. Ni Tuterara biali naute itxurakeria lege, gure zuzendariak ez dakit Tutera badanik ere. Lehengo astean bero zapazen, orain euri zaparra da. Lehen eta orain ta beti Hernio gurutze bat da. Ni Garberara etorri naizta salgai guztiei begira, baina doriak zintzilik eta aterkik bukatu dira. Euri langarra eta galerna nolako eguraldia, Hondartzan beste inor ez dago, medusak ta zubeldia. Hemen euskera eta udalbatza eta migrazioa, enfin. Baina giroa zezaritzeko eguraldia zitzegin. Mendi honek du sufrimendutik, beldurretik lokatzetik. Mastin handi bat sumatzen baitut zizurkiletik atzetik. Traje ziradun kotxe kapota guztiak hartuta erdin. Guraso danak beren umekin ez dakit eta zer egin. Supermerkatu batera doa, leku celebre xamarra, gure nausiek abroia latza guain sartu digearra. Tale ortea eta esparagoik talkatxo faik ez dago, errigorako kaja berdea pixkat garestixeago. Nire melena astintzen dute hainbeste haize irudik. Ez dut pantalla ikusten baina jetirrubia dirudit. Kanariasera txartelak saltzen ere badute nahiko lan. 700 lagun pilatu dira viajes eroskiko kolan.
Hemen ze Kristo esan behar det, ia joan zaitu morea. 5 minututan esplikau behar det banderaren kolorea. Ez ereza esplikatu dugu bete lana egin beraz. ETB doserako hain berriz esango dugu erderaz. Gure lana eta asmakizuna ez daude ondo ordainduta. Greba mugagabe hasiko dut gurutzeari lotuta. ETB-ko albistegi hauek zer diran noa azaltzen. Hemen gabiltza egualdiai buruz ta beti aizia saltzen. ETB biko kamararekin orain falta det excusa. En esta playa no había nadie, Zubeldia y una medusa. Andoni, Unai, zatozte? Andoni, gaztetan eta ez hain gaztetan haundik egindakoa aiz. Ez bertxotan bakarrik baita kirolean eta beste hainbat gauzetan ere. Ire inguruko guztiek esaten ditek baduala gaitasun berezi bat, baina hiri entzuna diat gaitasuna baino kalkulua gehiago izan duala. Unaik badik ba, zerbait egiteko gogoa eta deitu egindik. Bezalako laguntzaile bat behar duela esandik. Apustu bat pentsatu nahian ari duk. Zizurkilen eta inguruetan zeresana eman lezakeena. Baina etzekik zerrekin. Ideia, aurkaria eta prestaketetan laguntzeko eskatudik. Unaik apusturen bat egin nahi du, baina etzaio. Ezer bururatzen, eta Andoni kalkuluetan jaioa izanik, Unai Andoningen gana joan da inspirazio bila, eta baita prestaketan lagunduko ote dion galdezka ere. Beti punta-puntako ta kirolari on, izan naiz abil bizkor, listo eta kixon. Apusturen bat no egin nahi det iretipon, kafetxo bat hartuko aldeu Kantabrikon. Kafetxo bat hartuko aldeu Kantabriko. Gorputzai beiratuta, hau sorpresa kaxa, ni matzale lodia, i berriz mazpaxa. Baina urrutik dauka kirolari traza, irekin asmatzea etzeok erraxa, irekin asmatzea etzeok erraxa. Fallorikan ez daukak ik Andoni jaten, arrazoia dek matx aledek ematen, eta nik maspaxaren trazantze ematen, jokatu beharko diat ardua eraten. Jokatu beharko diat ardua eraten.
Beste zerbait probatu, ez aldek hobea. Astiasun badaukak, etsai bat grabea. Segan jokatu ezkero, ikdekan aldea, belaze bat badaukak zapaldu gabea. Belaze bat badaukak zapaldu gabea. Segan probatu izan hauk, xuabe, arraitza atziantan, sasoiaren jabe. Hori albora guztia, obedit alaren, nik zapaldukoit alaian laguntzari gabe. Nik zapaldukoit alaian laguntzarik gabe. Segalana ezuke iretzat xamurra, ta aizkoran astea otedek beldurra. Baldin eta garesti bazegok egurra, ikbadakik zer egin salduzak zakurra. Ikbadakik zer egin salduzak zakurra. Mastin hori zeukeat ondo gizenduta, 200 kilo bazeuzkak zakuka. Pentsua jaten dunez hasi eta buka, proban jokauko diat mastina lotuta. Proban jokauko diat mastina lotuta. Orduan giza proban trebatu beharko, gaur egin dezakenik ez utzi biharko. Txakurra saltzea estek ire kalterako, etxea galtzen badek zakurra zertako. Etxea galtzen badek zakurra zertako. Naiz ire ondo nenguan erantzun baten zai, ezer itxurazkorik ez daukak eta ai. Bihar diario baskon irten gotek unai, eta ignere alde jokatu zak lasai. Eta ignere alde jokatu zak lasai. Alaia, Maialen. Biok aspaldiko launek zeate, oso aspaldikok eta oso launek. Maialen urtek igaro ditun kanpon bizitzen eta Euskal Herria itzultzeko gogoa unan. Baina Euskal Herrin lana aurkitu behar lehenengo eta bitarten nun bizi eta Alaia laguntza arrai laguntza eskatu ionan. Alaia, Maialen nire etxen sartu unan, baiezkoa esan ionan, etxekokin bat ere konsultatu gabe. Baina 6 hilabete igaro ditin, arrezkeroztik,
egunero eskertzen din beragatik egiten aria izen guztie, baina oaindik ez din etxetik juteko imintzi horik egin eta bertan goxo ez ote daun susmo hartzen hasita hago. Maialen kanpon urtetan ibili osten Euskal Herria etortzeko asmotan alaia launei, estabilizatu arte, beren geratu hoteliteken eskatu zion, alaiak baietz, kontu eda 6 hilabete daramatzala, eta oaindiken ez dula aldeteko imintzi horik egin. Kolpez bihurtu zinen sofako alkate, gure etxeko balkoia ze eskaparate, zure sentitzen duzu etxe oe ate, dena eskertzen duzu ta ordaindu bate, eskertzeko modua aldazen ezake, eskertzeko modua aldazen ezake. Munduan ikusi ta magina bat bazter, etxera bueltatu naiz zure etxera maizter. Banoala, joango naiz laster, mil esker esan dizut eskuin eta ezker. Nahi bada esan nezake mila esker, nahi bada esan nezake mila esker. Mila esker esan da duzu mila esker, noizoaz galdetuta, bueno, igual eske, hainbeste urte eta hainbeste erbeste, orain hemen bete nahi gogo eta este. Zu etxekoa zara, baina ez hainbeste, zu etxekoa zara, baina ez hainbeste. Etorri nintzenean, nahi duna arbeza, esan zenidan tanik nolako laineza. Oain erdia ezina, erdia pereza, 47 urte eta albaneza. Baino emantzipatzea ez dago erreza, baino emantzipatzea ez dago erreza. Lehen izan ginenak bi ume mukizu, ja premenopausika garela jakizu. Abixu hause duzu zure azken abixu, etxean zer respetu jada zenbat pixu. Mastinak ere zuri obeditzen dizu, mastinak ere zuri obeditzen dizu. Etzaidazu hitz egin mastinta aberez, Ni pasilloan nabil pauso xexez,
ta dena dut mil esker, ta dena mesedez, egun dena butakan ematen dut berez. Lanik ez dut egiten trabarik ere ez, lanik ez dut egiten trabarik ere ez. Arrausika erakutsiz, ahoko gargaia, sofa eta oea zuretzat armaia, berez kudeatzea egiten zait zaila, ta bukatu zaidanez indirekta saia. Bihar aldatzen dute etxeko serraia, bihar aldatzen dute etxeko sarraia. Zerbait esan nahi zidan, garbi gera zedin, ni motza izakita entenditu ezin. Hementxe segitzen dut sofa erdin, ta bihar justu bihar ezin dut aldegin. Ba ez pare giltzari bi kopia egin, ba ez pare giltzari bi kopia egin. Unai, esaten dutenez, fedea galdudun gizarte baten bizi omengatuk. Fedea geldu genian bai, jada ez diagu jainko batean sinisten, baina horrez gain, geroz eta proiektu komun gutxiago, guztia geroz eta aldakorragoa duk, geroz eta krisi gehiago. Hori dena gertatzen ari zaiguk inguruan bai, baina pertsonok behar ditiagu heldulekuak. Zerbaitetan sinisteko beharra izaten dik gizakiak, izan behar ditik ametsak eta izan behar ditik egonarriak. Unaik non bilatzen ditik heldulekuak, baldin eta heldulekurik baldin badu behintzat. Sarri bizitzak astintzen gaitu, kolpez kolpe, aldez alde. Naiz eta geran gure oreka, ta gure bideen jabe. Naiz agertu bidean sendo, ta aurrera joan suabe. Ni ondo nago, heldulekuak bai behar ditut alare, pausorik ezin baitegu egin, balantzarik egin gabe. Larai, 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 balantzarik egin gabe. Zetorriko da zer egingo det, zer jarriko det heltzean. Balantzak sarri etortzen dira pausoren bat betetzean. Ustekabean aurkitzen gera,
amildegian ertzean, eta ize Kristo eingo genduken, horiek izan ezean. Behar ditudan aldiro daude, heldu lekuak etxean. Larai, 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 heldu lekuak etxean. Batzuk jainkoan sinisten dute, eta hori hala bedi. Ne gainean gertuko dudan jendeak, heldu izan dit beti neri. Tokatu dira hainbat zorteon, ta beste hainbat miseri, bihotzez beraz neri eskerrak, zuei eskerrak, beti hor zaudeten eri. Hortxe zeundeten, hortxe zaudete, ta hortxe egoten segi. Larai, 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 ta hortxe egoten segi. Eskerrik asko Unai, Sustrai eta Maialen, altxa. Maialen, herri txiki bateko betiko taberna dauken. Aspaldi irekiunen eta ederkidoakin. Herritarrei behar dutena atera, betiko jendekin betiko kontuk esan, menuk zerbitzatu eta negozioa ondo zoan. Ire tabernaren paren beste taberna bat zeon, jabez dezente aldatu izan dana. Eta Sustraik hartu behar omendin. Eta datorren asten inaugurazioa dula, eta gaur etorri zain lehen aldiz, tabernara iezagutzeko asmotan, eta burun dabilzkin proiektuk kontatzen hasi zain. Asteburutan ekitaldi kulturalak antolatzeko asmoa omendin, herriari bizie eman nahiko liokela, eta ez lukela gastronomia leku soil bat izatea nahi. Zizurgilko plazara bera bai etorri, programa kulturala lehenbizi igorri. Plato sofistikatu eta letra gorri, telatutik astea deitzen zaio horri. Naiztazuk daramazun makina bat urte, nik ere izan nahi nuke besteren arkupe. Dena ez denez lortzen jatearen truke, herria elikatzen saiatu nahi nuke. Segizazu horrela denbora pasatzen, ta zure energia alperri gastatzen. Herria elikatzeko premirik bai altzen, hemen jateak inbesteik ez dute pentsatzen.
Beraz jateko denak dabiltza gogotsu, zuretzako kultura ez da misteriotsu. Bai zabiltza ez saltota ez estropozu, patrikari bakarrik beiratzen diozu. Nere fama nahi dezu horrela eskastu, urteak daramazkitetza zulaztu. Kultura kontuetan egin hainbat gastu, ta konturatzerako baietza berastu. Aberastea alda nere perspektiba, lehenago egin behar nuke erretira. Ni kulturara eta zu platereitira, hemen biak gabiltza izarrei begira. Nik lanakin demostrau izan det atik, zu iesean zabiltzez dakit zergatik. Ezpedi bexamel ta guakamole faltik, dena berak lanik ez egiteagatik. Alakorik ez diot desio inorri, naiz plater arranditxu mordoa igorri. Tarteka deitzen diot kantura ruperri, herrigintza egitea deitzen zaio horri. Aizen bat herrigintza kultura ta arte, hitza hundiek gero sos urria dakarte. Zerrenda luze baten oain zuzen aparte, eta ez etzira gabonak bitarte. Baina gabonetar arte lepo dut agenda, nere ekitaldita kontzertu zerrenda. Zuk berriz agenda utsenetik irten da, gero gastronomia kultura omen da. Kultur programa dauka bakoitzak berea, hori kasteko badet nere edadea. Lehatza txuleta eta arrautza parea, horixe da hemengo mentalidadea. Beraz lehenik legatza ondoren okela, ta arraultza parea nola ba bestela. Ai Andre uste nuen bazenekiela, mentalidadeak alda litezkela. Banik bi mende luzez jarraitzen detala, nere amaren eta amonan itzala. Desio desuertea topatu dezala, ta rupe ordorikak bedeinka zaitzala. Beraz jarri garen ez elkarri begira, elkarren trapuzarrak zertarako tira. Asmoa hundik ingatoz gu herri txikira, aldela elkarlanera ez kompetentzira.